Ie palagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ni Lasto Txapel naiz, eta oraingoen bideo honetan Lamiako maskara 2006 buruzko esperientzia eta barri buruz hitz egin nahi dut. Lehenik eta behin, mila esker Lamiako maskara da ikustera gerturatu zineten guztioi. Zuek gabe mez gara eze, herriaren babesik gabe. Aurten pasan urtean baino jende gehiago egon denaren sentsazioa izan dut, arratsaldeko zatian jende pila bat zegoen gure kadeneta ikusten, dantzak ikusten eta bar, eta hori benetan eskertzekoa da. Gero eta jende gehiago erakartzea guretzat oso positiboa da. Ero gauean izaten da momenturik onena, onkigarriena, ez dakit nola saldu, eta izaten da kriston jaipa atera aurretik, eta inbeste jende gu ikustera etortzea arro sentitzekoa da. Zer gehiago, gero, dantzatze hori gauean da gauzarik politena, zutik salto egitea, kadenetak, santiretua, eta bar, eta gero pertsonai guztiak azkenengo dantza egiten dugunean herritarrak sartu aurretik, eurian egistea, gure jipa 9.000 unitatik gora igotzea sortarazi zuen, eta ordenen eman genuen, eta gero ere aipatzekoa da, naiz eta zaparra da egin nola jendea gurekin dantzatzera gonbidatu ostean, naiz eta euri egin gurekin dantzatze urtero legez. Hau izan da guztio lagunok, espero dut gustokoa izatea, eta datorren urtean badakizue etorri Lamiako maskara ikustera. Agur.